Estepan Urkiaga, Lauaxeta, Bizkaiko Laukizen jaio zen 1905. Urtean. Durangoko jesuitetan egin zituen lehen ikasketak. Gero, jesuita izateko asmotan, Loiolara joan zen. Han hasi zen euskal lanak egiten. Baina jesuita izateko asmoak utzita, Bilbora jo zuen. Ordutik aurrera, Euskadi Egunkarian aspertu gabe idatzi zuen. Abertzale sutsua zen, azken urteetan mitinak ematen ibilio izen. Gernika erraustua bizitatzera zeramatzan kazetariekin izan zen atxilotua. Handik gutxira fusilatu egin zuten Gasteizen. Goiz eder honetan erail behar naute, txindor baten txintak gozotan aukatela, el nadin lehiora begiok egintz gabe. Itz lauz ere asko idatzitakoa da Lauaxeta, eta idazle ona zen, bai euskaraz, bai gaztelaniaz. Baina gehien bat olerkari gisa da ezaguna, eta horretara mugatuko gara. Honako liburu hauetan aurki daitezke haren poesia gehienak. Bide barriak, Arrats beran, Olerkiak. Olerkiak liburuan bi aurrekoetan daudenak eta beste batzuk bildu dira. Lizardi bezala, euskal poesiaren berritzaile handia izan zen Lauaxeta, eta modernitatearen bide horretan ura baino aurrerago joan zela ere esan liteke. Izan ere, Lizardik Europako joera berrietatik forma hartu zuen batik bat. Eta Lauaxetak aldiz, haien espiritua ere bazuen, malenkonia moduko bat, poeta aparteko izakitzat hartzen zuena, gizartean osoki integratu ezina. 1931an kaleratu zuen Bide Barriak lehenengo poesi liburuan azaltzen du ondoenik egon ezin hori. Eta horren adibide bikaina da Gaixorik nago poema liburua zabaltzen zuena. Etzanik banago datorkit atsegina. Pozik ez dut gura, ez dut maite mina. Enazazu lastan, ez da ere musukatu, atzera musurik ezin dezaket bildu. Lauaxeta ez da nazionalismoaren abaroan gizendu nahi duen mediokritate bat. Lauaxetak amateurismoaren aurkako borroka abiatzen du, eta horren ondorio da haren bigarren poemategia, Arrats beran, gure aurreneko balada modernoa. Ofizioko lehen idazlea dugu Lauaxeta, Europako lankideen duintasun literario berdinean bizi dena. Euskarak euskaldun mundutarra elikatzen du estreinekoz Lauaxetari esker. Literaturaren historian Jon Kortazar irakaslearen lanek kokatu dute Lauaxeta merezi zuen lekuan. Abesten didazun urretxindor kantaria, zergatik lehen ez esan zeure abestia, zergatik urrertzean txinta txintalari ez diozu abestu loitu ninduenari. Esku horien astanez, gazte, urik ez loitu, urgardena bakarrik, gogoen ispilu.